urduritasun handiz, lehenik eta behin, ze hau historikoa da. Niretzako gazetari bezala alako ekitaldi handi bat oraindik ez dudalako bizi izan. Eta, bueno, gorritxo nahi zen ginen ere, niretzako ba, oso momentu berezia. 2005an oraindik, bueno, 11 urteko mutikotxoa nintzen. Orduan, bueno, ba, egia esan berezi izango da. Finalura galdu egin genuen, modu nahiko krudel baten gainera. Eta, bueno, ba, espero dut oraingoak ba, beste bukaera bat, bukera politagoa edukitzea, eta gero pasioz. Nik uste dut, ba, pasioz biziko dudala, eta bueno, ba, gogoz, golak kontatzeko eta kantatzeko. Nik uste dut partida itxi bat izango dela, ez? Nik ez dut espero partida bat, bueno, hasieratik ba, aukeraz josia, baizik eta pixkanaka bitaldiak igual ba, partida ontzen joango dira. Osasunaren aldetik, gako izango da, ba, partida ondo, astea ondo abiatzea. Ze adibidez orain dela aste batzuk, ba, bueno, Realaren kontra ikusi zen, ez? Nola ba, minutu txar batzuk eduki zituen eta gero ba, aurkaren atzetik ibili zen partida guztian zehar. Gero agia da, Camp Nou oso ondo lehiatzetik datorrela. Eta nik uste dut, ba, no, orduko lehiakortasun hori erakusten badu, ba, no, Osasunak, zakit asko irabazia izango duen, baina bueno, partidan ondo sartzea, Osasunak jabetzazko minutu batzuk edukiko ditu. Eta bueno, ba, minutu horietan, baloia ondo mugitzea, eta aldela ba, jokaldi onak, sekuentzia onak kateatzea eta aukerak sortzea, eta noski aukera horiek baliatzea ba, funtsezko izango da. Nik uste dut Jagobak ba, zelai erdi sendo bat osatuko duela, zelai erdi sendo bat. Nik uste dut Aimar adibidez aulkian izango dugula biharkoan, zelai erdi sendoa ba, adibidez Torromunka, Moncayola eta Moi Gomezek osatutakoa izan daiteke. Ba, nolabait ere Real Madriden zelai erdiko iruki hori ba, kate motzean lotzeko, ez? Valverde, Kroos eta Modric ikusi beharko da, Modric jokatzeko moduan dagoen, baina jokatzen badu, bueno, badakigu Real Madriden ba, bueno, lerro horik onena edo garrantzitsuena hori dela, zelai erdiko lerro hori, eta bueno, hor ba, arretan dia jarri beharko du Osasunak.